ministroa deszentralizazioaren alde dago. Bere hitzek, erreakzioak eta gogoetak sortu dituzte hemen Euskal Herrian. Berehala entzunen ditugu. Arratsalde on ikusentzuleok eta gaurkoan Bidartera joango gara biharko lurra elkarteak sustatuta. Aste oso bat 100% biologikoan lan egiteko apustua egin dute herriko jangelan. Egingarria dela erakutsi eta honen inguruan kontzientziazio lan bat egiteko jarraian xehetasunak. Frantziako lehen ministroa dezentralizazioaren alde agertu da, bere hitzak aipagai Euskal Herrian ere. Neurri zehatzak zaintzuk diren ez dakit. Pentsatzen dut, egiazki bai, hobeki litzatekela eta defizita murriztua izango litzatekela. Bere aldetik, Peio Dufo Lapordiko diputatua Sebastian Lecornurekin zuzenean mintzatu izan da dezentralizazioaz. Horrek erakusten duela ere Parisen entzuna dela gure boza, eta lehen aldia da RPS-eko delegazione bat ola zuzenean lehen ministroarekin hitzordu bat zaitea. Dezentralizazioa bai, denek nahi dugu dezentralizazioa. Eta denek nahi genuke herri elkargoak ahal gehiago ukandezan gure politikak plantan ezartzeko, eta poloetan ere sositurriak ukanditzagun polo mailan ere gure proiektuak eta plantan ezartzeko. Eta erriek ere, baina hori beste ez da baina bat da hor. Zer nahi izazau zapezek bat dute lan handia egiteko beren herrietan, benen dezentralizazionean ene iduiko ez da hori dosier bakarra, aniz dosieretan behar da eman gehiago podere prefetoer. Eta departamentu mailan jarditzagun delibero batzu eta fite paisetik pasatu gabe. Gaur egun, Frantziako estatu mailan diren eztabaiden karietara, berriz pizten da ere estatu mailan, galdera hori behar jote da gehiago zentralizatu, bada hori zentralizatzeko joera bat, edo behar jote da deszentralizatu. Baita sentsazio bat, estatua gaizki antolatua dela eta lurralde antolakuntza gaizki egina dela. Beraz, bada, gogo eta hori estatu mailan, eta hemen ere ez baitugu antzi lortu dugu Euskal Elkargoa. Euskal Elkargoa kristoin antzinamendua izan da instituzionalki aitortu digulako Ipar Euskal Herriari izaera bat, existentzia politiko eta instituzional bat. Baina nara, kontuan hartu, herritar eta hautetsi hainitzek dezentralizazio gehiago nahi dutela, hori berretsi du aburu ikerketa batek, batera plataformak hirigune elkargoak gainditu nahi du, eta lurralde elkargo berezia aldarrikatzen du, eskumen eta baliabide gehiagorekin egingarria ote. Jakobinoetaz beti mesfiatzen gira, egia erran, ohartzen dira, frantses estadu mail guzietan, Frantziar sistema hiperzentralizatu horrek porrotekin duela. Eta gaur egun sistemaren bukaeran gira, numaitetik atera behar da. Maila oso ezberdinak daude, eta batzutan ez da argi zainek zer egiten duen, eta bikoizketak ere badira, administrazio maila batetik bestearen artean. Hori guzia, pixka bat ordenatziak dudarik gabe pentsatzen aldugu eraginkortasun maila handiagoa politika publikoetan ekar dezakela. Zinez, lurraldeek behar lukete berreskuratu poderea, berreskuratu bereziki fiskalitate poderea, zenta azken finean denak hortarik partitzen eta bukatzen dira, eta hor, litzaetezke, segurazki, Frantziak dituen arazoen atera bidean hastapena. Frantzian ez egonkortasuna handia dago beti, baina ez da dudarik dezentralizazioa ardatzan nagusietarik izanen dela Ipar Euskal Herrian martxoan ospatuko diren herriko etxeetako hauteskundeetan. Bidarten, Lapurdin, laborantza biologikoan ari diren profesionalen biharko lurra elkarteak bultzatuta aste oso bat biologikoan egiteko apostua egin dute herriko jangelan. Herriko eskola, ikastola, zaharretxea eta etxego zerbitzuak kudeatzen duen jangela publikoak egunean 850 otordu prestatzen ditu. Eta esperientzia pilotu honen helburua erakustea Ipar Euskal Herriko jantegi batean 100% biologikoa eta tokikoa posible dela. Hori erakustea, frogatzea.
Erramerda bihartzen aurreko lan handia egina zutela jadanik. Hemengo sukaldari taldearekin eta udaletxeak egindako apustuekin, baina hor koska bat gehiago egiten da, 100% biologikoa eta aste oso batez. Eta joan den astean egindako ekimenak argi erakutsi du posible dela dena. Trop bien. Oso ongi pasa bai da, positiboa izan da langileentzat eta asko ikasteko balio izan die. Très bon retour d'expérience. Baina posible dela frogatzeaz gain, d'essayer de diffuser ça aux autres collectivités, aux autres communes. Honekin inguruko herri eta jangelak sentsibilizatu nahi ditugu, elikagaien kudeak eta hobetu, hondakinak murriztuz eta inguruko ekonomia indartu, bertako laborariekin lan eginez. Sur le territoire, au niveau du territoire d'iparraldeko. Esperimentazio honetarako Dordoñako hainbat formatzaile ekarri dituzte, bertan jada 35 ikastetxe 100% biologikoan ari baitira, eta beraien esperientzia oinarri hartuta hainbat teknika berri erakutsi dizkiete. Eman dezagun gure ondajak, bakizu barazkian ondajak, eta guk orain arte ez ditugu sekulan erabili, eta hor erakatsi digute zer egiten aldugun horrekin, salda bat, azteak gehituz, eguerdiko ondajak ere erabiliz, beste bazkari bat prestatzeko, eta hori guzia ez da oino gure usaietan, eta hori ekarri digute. Teknika initz ekartzen gaitu, biharko lujaren elkartearekin, etorri dira guri esplikatzera eta badakigu orain kopuru handian egitea ere posible dela. Helburua etorkizunera begira bide bera jorratzen jarraitzea da inguruko laburarekin lan egin eta platerak kalitatezko eta produktu biologikoekin betetzen jarraitzeko. Eta ez bidarten bakarrik, Ipar Euskal Herri osora zabaldu nahi lukete ekimena. Nik uste dut badela eskaera bat bereziki burasoen partetik, egoiliaren partetik ere zaharretxetan, hobeki jateko. Jendea kontziente da, agroindustriatik heldu den janariak ekartzen dituela arazoak eta funtsan ikusten dugu, ikerketek erakusten daukute, nola eritasuna garatzen diren, obesitatea, bigarren formako diabetitisak, gerota gehiago badira, pestizidak eta pozoinak badira janari industrialean, eta horrek baditu eraginak eta badakigu, azken aldietan kadmiomarekin ere ikusi dugu ze arazoak sortzen dituen, eta gainerat minbizi goiztiarrak eragiten dituela, eta noski badela kontzientzia hartze bat, gero askotan sistema bat plantan da eta beti da nola eginen dugu hori aldatzeko. Posible da, borondatearekin posible da, guk hori dugu erakutsi nahi eta helburua da horrekin lotuak diren eragile guziak biltzea eta elgarrekin gogoeta baten amaite lan dugu, ondoko urtetan gauza hori aldatzeko eta janari osasuntsuaren bidez gizarte osasuntsuago bat izaiteko. Azken finean, jaten duguna baikara. Biarritzek eta Donostiak mugaz gaindiko street art jaialdi berri bat aurkeztu dute, Muralitz izenekoa, eta Euskal Herri osoko artistak gazteei lekua emateko asmoarekin sortu dute. Eskusa txiki bat, biltzeko Euskal Herri mailan gauren ez danak, baina artista asko grafiti munduan dauzon jokan, igual ez dira beste muralgintzan ibiltzen, baina azkenean danaga lagunago ezagunak. Aurten, urriaren 15-tik 19 Biarritzen txanda izango da eta 2026an Donostiarena. Beti da nik izan dugu harremana Donostiak eta Biarritzek, baina hau estutu egin da azkeneko dau 5 urte hauetan, Maiderren eskutik bereziki, eta nik hori eskertu egin nahi diot, eta uste dut etorkizunera begira ere, hori da dana, egin beharreko dana, bien artean gure dotura hori gehiago estutzen, hegoaldea eta iparraldea dotzen laguntzen. Baionako Point de Vue festivalarekin bat eginen du jaialdiak, baina argi utzi dute asmoa ez dela lehia, osagarri izatea baizik. Des artistes locaux et on est dans un esprit transfrontalier. Alegia, Point de Vue atzerritik artista ezagunak ekartzen dituzte Muralitzen ideia da hemengo gaztei lekua ematea. Pays Basque en fait explose en termes d'art. Euskal Herria street artaren arrakastaren erakusle izan dadin. Hori izan bezala euskara aurrera emateko eta baita danak hemengo jendeak ikusteko bai, gu zela margotzen dugun, egiten dugun. Muralitzen euskarak ere bere lekua izanen du eta horretarako ikastolako aurrekin ere arituko dira. Gipuzkoan itxoten moduan kultura eskolagan barne, izango da tailer txiki bat hemengo ikastolan, eta ingo eguna tailer bat hitz batzukin eta gero bertan irtengo dian ideiekin jolastuko dugu. 61 artista izanen dira eta denak Biarritzeko muraldean arituko dira tren geltoki inguruan.
Aizebegi festivalaren baitan Gathering deituriko performantzea parte hartzailea eskili dute eszena nazionalarekin burututako lankidetzari esker. Koreografia palestinar-amerikar honek musika, dantza eta hitzak uztartzen ditu. Ikusentzuleok Gathering ikuskizunaren irudiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!